Bazen behin, herri batean, neskatxa bat herriko ederrena zen. Bere amak eta amonak biziki maitatzen zuten. Bere amonak txanogoritxo bat egin zion. Beraz, denek txanogoritxo izendatu zuten. Goiz batean, bere amak esan zion. Hona hemen pastel zati bat eta ardo botila bat. Eraman amonari, gaixorik eta adoregabe dago. Eta telefonoz deitu diot eta hori esan dit. Orduan, Txanogoritxok amonaren etxera joan baino lehen, bere ezpainak margotzekoa hartu zuen, ez baitzen hartipi bat jada. Amonaren etxera joan zen bidez bide, lore batzuk bilduz eta pinpirinen ondotek kantuz. Bidean, ehiztari batekin topo egin zuen. Gizonak eran zion. Kaso egin ezazu, bada otso bat da basoan. Txanogorritxok erantzun zion. Ez naiz beldur, ene mugikora hartu dudalako. Baina, otsoa ondoan zegoen eta dena entzun zuen. Bere buruari esan zion. Ite-fite amonaren etxeran joango naiz. Eta helikoptero bat hartu zuen. Amonaren etxera heldu eta atea jo zuen. Nor da? Esan zuen amonak, otsoak hau erantzun zion ahotz finarekin. Zure hiloba naiz, Txanogoritxo. Amonak esan zion. Kodea sartu eta atea irekiko da. Kodea 1, 2, 3, 4, traola da. Atea ireki eta bere hala otsoak amona jantzuen. Jarrian otsoak amonaren dantziak jantzi eta oheratu egin zen. Txanogoritxo amonaren etxera iritsi zenean, atea irekita ikusteak aharritu zuen. Txanogoritxok agurtu egin zuen, baina inork ez zuen erantzun. Ez zuenez deusen zuten, Txanogoritxo barura sartu zen, amonaren gamerara idu. Amonaren arropa zeraman norbait ikusi zuen oean, amona zela pantsatu zuen eta gaixo zela. Orduan, amonaren ondoan sartu zen oean. Ustezko amona ikustean, Txanogoritxok amonari esan zion. Amona, zer beso handiak dituzun? Hobeto besartzatzeko, Amona, zer belari handiak dituzun? hobeto entzuteko, Amona, zer begi handiak dituzun? hobeto ikusteko, Amona, zer hortz handiak dituzun? Zuebeto jateko. Otsoak bat batean Txanogoritxo harrapatu eta irentsi egin zuen. Baina, sabela barruan seguela, sakelako telefonoa hartu eta basoko ehiztariari deitu zion. Otsoa lokartu zenean, gizona motorean iritsi, gure izak hartu eta otsoaren sabeletik amona eta Txanogoritxo atera zituen. Hori esker askenean, amonak eta Txanogoritxok elkar bezarkatu zuten eta atsegin hartu zuten. Ongi zaudela ospatzeko ardo botila ireki zuten eta pastela jan zuten. Eta hala bazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan eta irten dadila bordeleko euskaldunen plazan.